Joan den astean, trebetasunak eta zoriak hartu zuten pisua auzolan proban. Baten esardekin! Eskukin kargau, eskukin! Edurne eta Goiko talde gorrira pasatu ziren eta oso lagungarriak izan ziren Goienetxeatarren garaitenean. Venga, Goiko! Oso ondo! Talde gorriak, sardea eta orgarekin erakutsitako abileziari esker, auzolan proba irabazi zuen. Venga! Denantzako! Negutegian adituek Jokini leporatu zioten Bengoetxeatarren porrota eta Andrearekin batera arriskuan jarri zuten. Kotea, bihar bai edo bai, desafioan egongo da. Desafioan Jokinek eta Andreak Asier eta Tania aukeratu zituzten lehiatzeko. Asier eta Tania. Bi oilarrak aurrez aurre, baserrian orain arte bizi izan den desafiorik gogorrena ikusi genuen. Ostia, zertatzen normala da! Araurik gabeko erronkan bi bikoteek mugak gainditu zituzten. Baina adituek garaipena Asierri eta Taniari eman zieten. Bikote gorria, Asier eta Tania. Jokinek eta Andreak ezinean eta amorruz beteriko malko artean, baserria utzi behar izan zuten. Hau da baserria. Bengoetxeatarrak urduri, baina baikor daude Jokin eta Andrearen itzuleraren esperoan. Ilusioa ordea berehala zapustuko zaie. Jagaz! Ja gara jeba, etortzeko ere? Izten urduri nagoen eta neski. Ez dakit, ze esane? Ateik ez da zabaltzen, no? Ez? Ez, kope! Irabazingo zuen ba. Baitik uste baietz. Txolokote. Eba. No jodas. Bueno, Jokin eta Andreak ez dute irabaztea lortu, eta mezu bat utzi dute zuentzat. Joder. Bueno, talde urdina. Eliminatzen digute. Trampakaz baina elimino bindozkue. Jokuz egin dute. Hortik aurrea zuek ikusi, hemendik aurrea Asierren da kontra nola jokatu. Erabakia gaur ez da bate justu izan. Eta, bueno, blazer bat, zuek ez dautzia. Eta, hola xez egite irabazi, guegatik. Ni benetan eskerrik asko esperientzia haue zuek asko partidual izanagaitik, eta espero dute urdin beti irabaztea. Eta Luzi, zuez konfiantza dekot. Eta kanpoan gauz fijo, Kristol mina iteitemen Jokin galtzeak, netzat hemen oinarrizkoa zelako. Kristona zainduen dit, Kristona apoioa izan da netzat, eta ni lehenengo egunetik esan nion netzat bera izango zala irabazle, indako lanagatik, dan apurtu zaiten, momentu baten. Luziak mezu mingarria bezain berezia jasoko du. Jokinen kaleratzeak barrena txikitu dio. Gaurtik aurrera, utxune handi bat izango du baserria. Bueno, Lucia, asko demostratu jazu. Espero hemendik aurrera hola seitzia. Eta painu lutziko izutu jan gainean, hemendik aurrera, zu eta aurkikin proba guztietan emateko.
Bukatzen ari da. Sí. Probatan eman, nomatxe. Anima. Hemendik kanpo egongo gara. Bai, berdin. Gero. Adi lehiakideok. Hemendik aurrera taldeak desagertu egingo dira. Eta orduan bikoteka egin beharko duzue lehia. Goienetxea darrek bikote indartsua kendu dute paretik eta talde urdina aldiz ahulduta iritsi da auzolan probara. Emozioak kudeatzea gakoa izango da gaurkoan. Arratsaldeon lehiakideok eta ongi etorri auzolan proba honetara. Moikanoen itxura hau petatu, goiko. Bueno, zurea moikanoena ez dakit. Ez dakit. Ez dakit zer den. Ez dakit zer. Eta hau, nolatan? Ia rapatzeko eta esarin bat kresta bat indar. Da hola segatu. Eta kresta, zuzen ez da geldi. Ez. Burua pixka bat, jetxi pixka bat burua. Holan, kamarek ondo hartzeko. Nok egin dizu hori? Edurnek. Edurne, eta zuri goiko? Berdin. Baina horretarako makina nondik atera duzu ez, guk ez dizuegu makinarik eman. Joder, hola elegante. Boa. A ber, hemen oraino oinen diogu kresta. Kresta potente hor, que acojone un poco. Nik banuen, ja prest etorri nintzen, por si acaso. Ilea mozteko makina, zuk. Zertarako. Ez da dena esan behar ere, haizu. Talde urdinean. Triste. Oso, Lucia. Zure lagun handia joan delako, Andrea eta Jokin. Biak bai, Mezua nolakoa izan da. hunkigarria benetan. Baina, bueno, atzoko negarra gaurko amorrua da, eta irabaztera etorri gea, berarengatik. Notizia bat daukat. Bueno, bakarra ez. Adi lehiakideok. Hemendik aurrera taldeak desagertu egingo dira. Ez da talde gorria, ez da talde urdina egongo, eta orduan bikoteka egin beharko duzue lehia. Baina ez hori bakarrik. Orain egingo duzuenak izugarrizko garrantzia izango du zuentzat. Auzolan honetan, irabazten duenak ez du arriskurik izango. Ez da arriskuan egongo. Baina kontuz, galtzen duena zuzenean desafiora joango da. Ez zaudete taldeka. Ondo. Ondo? Bai. Nahiago duzu horrela? Bikoteka hobeto. Zergatik? Bakoitza bere buruan begiratzen eta listo. Horrek esan nahi du, talde gorrian lagun handirik ez daukazula. Bai, baduke, baina konpetitzerak orduan ez. Jokoaren dinamika aldaketak ere baldintzatuko du zuen arteko harremana. Eta azalduko dizuet auzolan proba honetan zer egin beharko duzuen. Oiloak kaioletan sartzea izango da helburua. Joku honetan 3 fase daude. Lehenengo fasean, kaletarrak oilategian sartuko dira. Oiloz betetako oilategi horretan eta helburua izango da oiloak harrapatzea. Bigarren fasea. Baserritarrak orga gidatuko du.
Eta orgaren gainean, kaletarra eseriko da, eskuetan olioa duela. Baina, baserritarrak begiak estalita izango ditu. Beraz, zeharkatu behar duzuen ibilbidea egiteko, kaletarrak baserritarrari aginduak emango dizkio. 3. fasea, olioak kaioletan sartzea. 2 olio arinen sartzen dituenak irabaziko du auzolan proba. Entzun ondo, adituek eman behar dituzten arauak. Jon. Klaudiok esan bezala, lehenengo fasean, olioak hartzerakoan, txukun eta goxo hartu, bale? Atzekaldetik, biegaletatik, bai? Eta ezingo duzu ez olioa hanketatik edo lepotik heldu. Bidaia bakoitzeko, olio bakar bat eramango duzue, bai? Kaletarrak zuen aginduak xuxen eman, baserritarrak inungo momentuan ezin baitu painulua kendu. Gauzak aldatzen dira, eta ikusten duzue, orain estrategiak egin behar dituzue, baina orain taldekako estrategiak ez dira izango. Bikoteka egin behar izango dituzue estrategiak, eta horretarako jokua hasi aurretik tartetxo bat izango duzue. Segi. Sartu, zean, hankako laitxazula. Eta horiok ez dute zer egiten ez da. Ez du ez egiten, zuko lexe utxe, bale? Ez dizu ez egin horiok, ez kozkaik eta ez. Gehien bada bere lana, nahiak ustea nundi ikun behar deten da, zean. Eta gero joten nahi zemendik eta zaten izute didez eskerrera. Eta ez alegindu, ni ez joatia kurban tronkotik hurbil. Tania pixka bat despistaten bada, betiko legez ganien egon bikot, nahi eta ez ikusi. Nik uste dut hori horien hartu dala resena, baina gero gauziera lehenengo tronkoa zena pastan dugu. Oda, jetxu barrak ezu, o zu gainentzarela hori ezin de pasau? Ja, txait. Edo zer dau iotzeko eta pasatzeko? Txait, eski holan ikusite, eta ikusten da gero, bedarrean gaineen ez zuzen. Baina zuzenean eran zu kalkulau nun daun beste rampa. Urrengo errampa da. Oida, proba hontan nahiek guiatu behar dit, eta nik uste behagan konfiantza handie daket eta ondo ingo deula. Beldur gehiago ematen doztana da laberintoa eta obstakuloak pasau bakarretilagaz, zeizakunek ez dago ikusten, así que baina bueno, saiatuko ga. Da nik demorozun itxen ingo izut, osea, zuk argi auki horrezu, jende asko gongola da, jende asko zazunei atxu bakarrik. Bastante komplikatu ditu ez, azkenean begik itxita joan barauket eta bere aginduk jarraitu. Begik izteko horrekin obstakulo asko daude eta zai emateu. Nik esango dut, aurrera, geldi, eskerrera, eskumara, eskerra, pañuelo, bale? Bai, hori bai. Bale, akorda, Ez esaten dut, porque gero igual nervioso jantzen gara eta... Ni eskubi eta eskerra mareatu etxen. Horregatxik, pentsau pañueloa daukazun lekuan eskerra, bale? Bale. Nik uste gaur gauza komplikatuena goikok ongi gidatzea neri eta nik berari ongi bulertzea. Auzolana bikoteka lehiatzen duzue. Eta kontuan hartu, irabazten duen bikotea arriskutik kanpo egongo da, baina galtzen duena zuzenean desafiora joango da. Adi lehiakideok! 3, 2, 1, lanera! Edurne! Venga, etorri aurrera. Etorri ona, ora holmen hau. Lucia! Eserita! Urrengoa, oida! Aurrera, eskerrera apur bat. Eskerrera, aurrera. Eskerra. Jarraitu, hori, eskuma. Aurrera. Koskidao. Suave. Aurrera. Venga, aurrera. Eskerrera bizkat. Aurrera, eman. Venga, gora. Oida, venga, va. Gora. Vale, atzea. Ez, edurne. Vale, eskerra. Eskuina. Kontuz, edurne. Eskuina, espera. Eskerra bizka bat. Ez, para otro lado, beste aldera. Hor, recto. Osa, zuzen, eskerra. Bizka bat, beste aldera. Bizka bat, eskerra. Ez, eskuina orduan. Vale, bizka bat atzera. Dana aurrea, zuzen. Dana, giro todo. Aurrea.
Eskerrea! Giro! Eskubi! Vale, recto, jarraitu! Atzera. Pizka bat atzerago. Vale, orain. Hemen, pizka bat, hemen. Rampara, itxoin. Eskumara. Itxoin, eskumara. Mobila ez, beste kaldera ez. Zuzen, ez, pizka bat, hemen. Atzian ora. Eskerra. Holan. Ez, beste aldera pizka bat. Vale, orain igual dapa. Buah, atzera berrio, baina... Atzera, buelta. Ez. Lehenengoak iritsi gara rampara, baina arazoa izan da, nerviosa egon dela, eskerra eskuma, errueda esan zentratzen, eta hor egon da, kas txiki bat. Bueltatu, erain bueltatu ez, baina ja, fila berriro. Atzera, zion behar gara. Bai. Aurrera. Hori da. Ondo ira? Piskat ezkerrera? Ezkerrera! Hoi da, ondo, pasain deu! Aurrera, ondo ira! Aurrera, toda hostia. Geldi, eskerra. Jo, esan duzu aurrera? Baina, eskerra, atzera. Milimetro. Hor, eskerretara pizkatxu bat, milimetro, Hala, bera goi. Non, Ez eroi, Ondo? Bai? Balantzan eroi naiz, eta enekin ez da nundin jone. Bakarrik zozer kank gora iotzezala, geho aurrek aldean egurre jotzen nola, eta hankan pixka zein de, baina ez, segi aurrea. Hor, atzeaka. Gaizki hartu deu. Joder. Atzeaka. Atzeaka. Hoi da. Eta hor suabe, kutu arte suabe, segi aurrea. Zuzen beran. Ja, tira aurrea. Tira aurrera, ja, daukazu. Vale. Zuzen, denborazoan. Todo. Vale, zuzen. Eskuina orain. Oida. Vale, eskerra. Jarraitu zuzen denborazoan. Hortik, jarraitu. Atzera, gerau atzera. Eskerra. Venga, Susan, hartambe. Ontxe eskumara, Susan, jaulan gazela, venga. Azkar. Venga, Edurne. Susan. Ja. Zer antifazan noizken du? Guztian, berak utzi eta tapatzian. Ya, antifaza kendu. Ja, guazen. Venga, guazen. Ja, guazen. Venga, guazen. Ari, de puta madre, De puta madre. Venga, Ari, me cago en Dios. Venga, Edurne. Dale, caña. Zuzen eta gaudia kaioletan, bale, orain, zuzen denborazoan, zuzen zoaz gurera. Bale, ja, para, stop. Bale, ja, kendu. Eskumatara baina mugitu barik, atzera. Gauza berinto baten. Vale. Eskerra, eskubi. Esan ba, ondo, Eskubi. Jarriz, nerviosa ez jarri. Eskubi. Jarriz, nerviosa. Del todo. Geixo. Aurrea. Eskubire. Giro, geixo. Aurrea. Venga, stop. Esan, ondo sartu, Listo. Sartuta, bai. Kendu, segi. Geldi, eskumatara. Recto, hor bizkatxu bat. Recto. Venga, iso. Stop. Atzea. Eskubire. Venga, aurrea. Stop, stop, Pisketon eskubire, pisket. Goxenao, aurrea. Ontxe, Susan, endereza, horia. Venga, Edurne aurrera. Epa! Ai, Edurne, me cago en Dios. Oso ondo, txontxoi. Oi, ama. Eskubire. Ja, aurrea. Aurrea, beraguz. Tira, aurrea. Tira. Aurrea, geixo. Bale, zuzen pizka bat. Zuzen, eskuinera, eta ja, zuzen jarri, jazta. Zuzen dago ja, eskerra pizka bat. Zuzen, eskuina, bale. Ja, zaude. Zuzen jarraitzen baduzu, ondo. Ja, jitziko da. Bale, ja. Hor, geldi! Eskumatara, dana eskumara. Karretilla ematea begi gitxita da galduta itxuga izango da zine bezala, eta nahiko galduta ez dakizu zer nola zoatzen, eta nahiko gaizki. Aurre, venga, ba, aurre. Geldi. Ya está, kendu. Goiez. Eskubire. Aurrea, tira, aurrea, azkar, aurrea.
eskuina. Eskerra guztiz, eskerra. Eskerra, eskuina. Recto. Ai, recto. Vale, orain pizka bat eskuinera. Recto, eskerrera pizka. Recto. Korrika. Ya está. Bigarrenak. Eskuna, bueno. Aurrera. Bebia bultzatu apurua gehiago. Kontuz. Goikok esan dit azkeneko momentun. Animo Edurne gurea data, eta ni pentsatu dut irabazin dugula. Ez hainbeste ez, pizkat ez, hor. Venga, aurrea. Geldi. Eskerretara pizkatxu bat. Hor, pausu bat. Hor, perfecto, jarraitzu hor. Ez. Baina eskerretara berrio hor. Eta goiez aurrera, pausu, bera. Ojo. Eskerra. Zuzen. Eskubi, zuzen. Eskerra. Zuzen. Eskubi, zuzen. Ja, zuzen. Hola, ya está. Aldin gabe. Ai, barkau. Lana amaitu da! Bikote irabazlea petatu eta inize! Proba galdu duen bikotea, Izaskun eta nahi! Eta beraz badakizue, desafiora joango zarete zuzenean. Probazi baino lehen ikusten gendun, igual hori, ni dekotela pisu gehiago eta azkenien, bera, ibiltzen da normalien, baina azkenien ni dekot pisu gehiago eta azkenien ikusita, hori pasau da. Nahi oso ondo ibilia aginduk ematen, bakarrik nik igual pauso bat eman barren, igual bi ematen izkion eta hor begi itxitatzearen tensioan ez dakizu bat, o bi eman, o zein. Zau? Ezin da? Bueno, Hostia, zarrapa kortan, aurreneko ensaio pasagea? No, bai, lehenengo bai, baina ze lehenengo sartu zea ondo, egarren ja girauzea, eta esaten duen... Baina itxizazun, eskubi, eskerra eta... Eskio izan, zen nola maniobra inbarra. Eskubi esan barra eskerra esatezun da oso zean jarria, ni jarri barra nervioso, uste gaur beha jarri zaitela nerviosa. Aurrena zein indi? Eta biharren? Guk. 4 segundu diok, ez da rabia, Beta aurreko beltzekin nahiko ondo moldatu nahi, zenik argikitzalita esperientzia asko auket. Auzolan proba hau egin eta gero zorionak petatu eta inize zuek zarete irabazleak. Eskerrik asko. Libratzen zarete momentuz? Momentuz, Oso pozik. Arriskutik kanpo. Bai. Momentu honetan hori importantea da. Bai, oso. Garrantzia handikoa. Bai. Finala gero eta horbilago dagoelako, inize! Bai. Zer gertatuko den ez dakigu eta baina, gaurko negutegian zuek lasai egongo zarete, edo ez. Ja, izin lehike bai. Edo zer gauza gerta daiteke eta basarrian eta negutegian are gehiago petatu, kontu zibili? Bai. Kontu zibili, momentu zorionak, Eskerrik asko. Eta beste bikotek egin dutena denetarik. Luzia, komunikazio arazoak egon dira, urkiri esaten zenion eskerrera, baina eskubia... Nik uste berez arazoak dituela esker eta eskubiarekin. Osea, gezurra dirudi baina betianik euki ditut, Osea, esker eta eskubiarekin. Ara. Ez dut pentsatzen gaizkin deunik orduan auskalo zer gertatzen. Izaskun eta nahi, zuek azkenak izan zarete, beraz, galtzaileak. Bai. Eta zoritxarrez, berriro ere, desafio proba batera. Izaskun? Gusto hartu behar digu, dio. Gustoa ez dakit, baina esperientzia izuarria daukazuen desafioetan. Eta buruz-burukoetan, nahi, Izaskun? Gara darri. Kriston lanan jau, azkenin nideko ikaskun baino pisu gehiago. Bai. Eta ikaskun kriston lanaen jau, ez dakit nundik ataratzen da bezen injarrak ni botetako horrea, eta baina, bueno. Ez pentsau pila gastaz ezkite. Momentuz ez? Eta esan behar dugu, Izaskun. Desafiotara joan zarete bai, askotan. Eta bueltatu ere bai. Baina beti berdin ez da izaten ordean, ez beti eroi barra hau. Kontuan hartu. Gaur egingo dugun negutegia izango da lehen aldiz bikoteka, zuek bikoteka zaudetela egiten dugun lehen negutegia. Eta edo zer gauza gerta daiteke, Izaskun eta nahi. Zuek zuzenean joango zarete, desafiora, baina desafio batean zuek bakarrik ez zarete egongo. Hauek libratzen dira. Kontuz, zuek kontuz ibili behar. Zuek arriskuan zaudetelako.
eta gehiagorik ez dut esango. Hori guztia, non argituko da? Negutegian. Laizter arte. Proba maitxu eta, bueno, posik geratu gare, hirugarrena geratu garerako, baina, bueno, Claudio nitzak izan die kontuz. Eta ni olako joko batekin ez dut irabazi nahi. Nahiago ez nire txajutea, baina burua beti goien. Gurdia ikutzea hor gaizkin. Eta zein gotxan, neure bidie giri eta bera pasa? Gainetik pasa, oazpiti, Bai, baitza gainetik, gurdik bai, ikutu ez. zeretik. Gurdik ikutu ez. Nik eitxoten bierra inok ez tozkenduko. Da listo. Garaipen handia lortu dute petatuketa inizek. Txabolan ordea, giro nahasia da arriskuan daudenen artean. Azken desafioko sua ez baita guztiz itzali. Nik uste, nahi itzaskunak aukeratu behar badue, Asier eta Tanian aurka egingo duela. Bai, nik ere hori pentsatzen dut. Azken egungo desafioa oso latza izan zen, da ez dakit. Agian rebantxan modu nolako zerbait. Hain gogorra injatzuie guk Jokin da Andrea kanpora botatie. Oso gogorra izan zen, desafioa. Nik uste, azkenen ni Jokinekin hitzaiteko aukera eukinun, kontautakoa eta gero, ez dakit, unkitutak gare eta arrazoiakin ingo zuten. Baina, karo, entzun duzu ere parte bat, Laurok gaizki jokatu genuen, izan zen hor movida bat Lauron arte. Ni Jokin ezagutze eta argi dauket bera etzala hasi, hoi argi daukat. Ikusko da, nik emonean neure... Baina, uste baina ibili zintela erraminta beste kenduz, eta auta Bai, gu beraren karroa hartu genuen, baina adibidez bera nire zarda ukitu zuen eta bota zidan a tomar por saco, izan zen bien kontra, gero beraiek ukitu zuen gurea, izan zen... Arauarik, esan zaudena. Esan zuten araurik gabe. Esaten duena esan, nik ez dio sinisteko. Ni Jokin, baki nolakoa da. Ez da itxe, sentsazio bardine badeko zu, bai, txabolan Urkita Lucia, urubete gu astenso dauz, atxoko desafio edalata. Nik ere pizka bat ere libertzen dut, beraientzat, Luziarentzat adibidez, Jokin eta Andrea oso pertsona garrantzitsuak ziren hemen. Eta nik uste dut ere ez dela amorrua edo gure kontra, nik uste dut dela dagoela triste bera Jokin eta Andrea joan direlako eta, zalarazten du bere moduan eta horrela, nire ustez. Igarri dut Lucia nigaz distante dauela, da gero galdetu txagunien atxoko Jokin da Andrean eliminati hori, eta mondoz berane arrazoiak, minduta dauela, ez da lagun joku garbize, eta ni konsentzize tranquildekot, da gure badaue berbain da normal egon, ondo, espela, bakotxa bere aldetik. Daukauko taiekin loitea txabolan, baina ez daka taiekin itzeiteko gogoik da, ez diet ez estabilitatuko. Negutegi erabakigarria dugu aurretik. Ziurgabetasuna gailentzen da baserrian eta tentsioa nabaria da. Finalerako presiopean geroz eta urduriago daude lehiakideak. Lehiakideok, Gabon! Eta ongi etorri negutegi berri honetara. Gabon. Auzolan proban, oiloekin ibili zarete, denetarik ikusi dugu. Baina hemen honenak, zuek, petatuta inize. Ze ondo, Bai, prinsipioz egintzat. Irabazi duzu, Gustoa, oso gustoa, bai. Gustora? Bai. Jakin dezagun, nola ikusten duzue bikote hau? Nik oso indartsu ikusten ditut. Askotan esan dugu bikote indartsua dela, eta, azken aldian hala erakutsi dute, gaurkoan ere, auzolan proban indartsuak direla, eta aurrera jarraitzeko kristongo daukatela erakutsi dute. Betatu ikiarri fin ikusi torkarretilakin, begiak tapatuta, hainizek esker, eskubi, aurrea. Aurrea!
Eskubide, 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 eskubide. Giro, geixo. Aurrea. Gaur, baserritar handi bat ikusi jau. Zorionak, Petatu. Ara, Petatu! Protagonismoa zuk daukazu gaur. Ondo. Gainera, orain indartsuenak zarete, zeren duela gutxi, zera, oso indartsu zegoen bikote batek alde egin behar izan duelako. Jokin eta Andrea. Alde egin zuten, galdu zutelako. Ez dakit nik. Zer? Galduin zuen, baino haze moduan, ez da? Azpik jokokin... Ni olako joko batekin ez dut irabazi nahi. Nahiagoet nire txajutea, baino burua beti goien. Ni pentsatzet Jokin, izaututa, behatzalasiko aurrena joko zikinen. Beak ingo zula bai, baina behatzalasiko bintzat. Nok, hasi zuen joku zikina ba? Ez dakit, igual ez dakit, Asier hasi zan, o Tani hasi zan, o zein hasi zan, baina gu izaututa, pentsatzet bastante garbi jungo zan. Eta hori nola dakizuen? Azken momentu bat izan nun Jokinekin. Eta zer esan zizun? Gertatutakoa kontauzian. Joku zikinen dute, berez gorrutik ginen. Gu irabazi horrenu, baina, bueno, epaileak dezizio bat hartu dute. Jokinek esan duna da, beraiek joko zeinakin hasi ziela, eta itxuraz lamentablea izan zala. Bueno, araurik ez da egon, lehengo bolan ja, araurik ez da egon lehengo bola imindoz oztopateko. Bueno, beraiek guri. Ja, ikusi da ningu eurretik bazala, nire etxat instituten onzan. Ez sobra onda dan antxako. Ni hasi nahi, neure aldien bidieaitzen, da karo, bidieaitzen hasi orduko gurdu jeitziot arrim eta belarrari, bai, ja, klaro. Etor danerako onda hueko bat eintxe, da hor, imindoz, beran gurdu je hurrien. Utzi! Orduan zen jonik, beran gurdu je kendu eta neuri esartu. Utzi, Andrea, utzi! Gurdie ikutzea hor gaizkin. Ez da, zein gotxan, neure bidie egiri eta bera pasa? Gainetik pasa, oazpiti, bentsa gurdik ikutu ez. Gurdik ikutu ez. Bera onda institute eurretik joan gara, da gero, emondanien konture, handik ez tekola pasorik, egin dago atxez, da beste mandatik joan da. Lehenkoan joan basan handik, basan ez pasako. Gurdie... Geukin bidie berantzako. Ez pasoa zarta mala suerte, bidie geukintxuk, geure esfortzuaz. Joku zikina Taniak eta Asierrek bakarrik egin dute? Antza bai. Hasi bai. Ez daku meritorik Gero uste dut danak enabiela, Laurek enabiela. Gauze ez da hasi oseitu. Jokin egin persona balin bada, zertako oseitu dio joku zikin egin. Joku zikin egin za, pues seitzeko aurrea, irabazi barren azu irabazik ezo. Baina ni zuk ikena izan bidea ez da seitu bat. Baina Jokin ez da tontoa, Eta nik ere nire ez naiz tontoa, eta situazio hortan esagon duen, hola ibili bazu, pues segi aurrea, irabazi eta txalo joko izkizut. Baina ni zukindako bidea ez da seitu bat. Nik bintzet hori naiz, da ni tontoa ez naiz. Jokinek utzi guazun, tonto izango bat. Kulpe hor laueko ikudu, bi parejak ukidue, jazta, ez da beste... Bai, Laura, eginen bat asin delako eta beste seitu delako. Petaturekin adosaudete? Egia izan lehike batek hasi eta besteak segi indola, baino nork hasi don, klaro dau. Oie, ordune etxera noa ontxe momentu, da listo. Hula noteko tonterizik aguantaten, ja potru behotun dakotez. Zer? Zer etxei? Zetxipai. Zer da morru gehien eman duzu? Esan ba? Zer da, inutile orduen ni. Eurretik aiega neuk bidien da bera pasa. Potrupako zein bide barriz eta segi, bertatik. Ostia! Nik eitxauten biherra inok ez tozken duko. Da listo. Txartoingo neuen gero farduk botati hau hori, bale? Asier. Min, sentitzen. Bai. Mine. Ordune, ara puntura arte eurretik joati be, ordu nire merituzta. Niri arregala inozti piztie. Ni joan az, dana izabalik, dana inda, da listo. Gero dano kintzula txarto? Klaro, indura dano txarto. Bai, gero sartu ginen. Asierrek esan dakoa. Eta Jokinen bertsioa ikusita,
Zer? Hemen lehenengo egunetik bere jarrera, bere zintzotasuna, probetan ikusten zen dana ematen zola beti, eta asko mindu ninduen, egia esan. Orduan hori dauka mina, baina nik hori ulertzen dut. Mina baino gehiago amorrue da. Amorrue da, azkenen ikusten dut, ez zola hola jutea merezi. Ainize eta Petatu hor zaudete, irabazi duzuelako, eta horrek badakizue zer ekarri duen. Ez zaudete arriskoan. Ez zaudete arriskoan. Kontuan hartu bihar desafioa dagoela eta zuek ez. Ez zaretako. Joango direnak hemen dauzkagu. Nahi eta izaskun. Desafioetan eta probetan esperientzia handia duen bikotea. Petatu eta Ainize. Zuek orain 2 minututan pentsatu eta bikote bat aukeratu beharko duzue. Baina adi, zuen ondoan eseriko den bikotea, hau da, zuek bezala, libratuko den bikotea. 2 minutu. Hasi, ondo pentsatu. Petatu Ainize. Hitz egin duzue, pentsatu duzue, eta nik uste dut ja erabakia daukazuela. Nik galdetuko dizuet, beraz, zuen ustez, zuen ondoan, eseri behar den bikotea, eta beraz, biharko desafiora joango ez dena, honako hau da. Asier eta Tania. Asier eta Tania. Ez zaudete arriskuan. Eskerrik asko. Joan zaitezkete, esere zuek lekua egin, zuen ondoan eseriko baitira Asier eta Tania. Ez da, oain arte behintzat, gau gozoa izan bi hauentzat. Baina, orain, Asier, Tania. Notizia ona, Asier, zer? Minduta dago. Minduta. Bai. Esan daiteke norekin? Asier? Da nagaz. Bai. Kritika gehiagi egin dizkizutelako? Bai, nire nahi olakua. Nik ikusi barik ez do kritiketen nio. Egon lasai. Gorra. Ni nahi olakua, nik ez do kritiketen ikusi barik orduen, minitxetos ni hori kritiketie. Euren arrazo jokingo de, baina ni nahi olakua. Han momentu txarto injot, gero esango, vale, esto este moten gogue jarraituteko ze, lleva zingo baneko be, ja, txarto sentiduko nekin nahi, da, un momentuen, ez da gogorik ez dako. Ni makina bate txapel da triunfo dekotez, eta makina bate inoiz ez dut inarrokeririk, ez eolako userik, ez... Vale, jokusik inotela, eta nik estrategiz inotela, hor gurki izan dut, nik inot best, inot. Min egiten duzuna da zure hitza salantzan jartzea, dudan jartzea. Da, gana ikusi barik, gero ikusi, eta gero dinozu, bueno, bai okizu, edo ez. Neu pestaitxe ordu momentuen, ze gauzio zelan egon zan. Arrabizu moten txu, bueno, arrabizu moten dozt. Asier, kritikak entzun dituzu eta argi dau, kritika horiek min egin dizutela, oraintxe bertan azaldu duzunagatik batez be, zure hitza zalantzan jartzen dutelako. Hala eta guztiz be, hauek zuen aldeko keinua egin dute. Aditu bati galdetu nahi diot, Jon, hauek egindako estrategia momentu honetan egoki alda? Bueno, beraiek jakingo dute zer egiten duten, baina, bueno, argi dago lehiaketa batera etorri zaretela, lehiatzera etorri zaretela,
eta, bueno, irabazteko helburu horrekin, igual aukeraketa ona egin ez dutela. Argi dago, beraiek esan dute, bihotzarekin egin dutela aukeraketa, eta, bueno, hemendik aurrera ikusiko da, aukeraketa ona egin duten ala ez. Goiko Edurne, Lucia Urki, arriskuan zaudete. Bihar desafiora joango zarete. Eta Naik eta Izaskunek izango dute euren eskuetan aukera. Zuetariko nor izango den jakiteko, hau da, euren arerioa zein izango den, eurek erabakiko dute. Puntu honetara helduta esaten dizuet. Basarrian edozer gauza gerta daiteke. Gau honetan banaketak. Zuek laurok, basarrira, joango zarete. Goiko, Edurne, Lucia, Urki, Txabolan egingo duzuelo, eta Nahi eta Izaskun, baztertuen kortara. Biharko desafioa. Laizter azken txampan egongo gara, hori kontuan hartu. Beraz, biharkoa hil ala bizikoa da. Gau ona pasa, bihar arte. Negutegi oso gogorra izan da, batez ere Asierrentzat, eskerrak arriskutik salbu dagoen. Izaskunek eta Naik haien taldekide hoien artean hautatu beharko dute desafiorako arerioa. Nik uste gaurkoa izan zea, negarrindola azkenen kulpable sentitu dalako eta bueltak eman dizkiolako bere buruai da azkenen kontua binda etxola ondo egin da. Bai, esan du etxea ere bialtzeko, etxera joan nahi dula. Baina normala, Nikola irabazteko etxera jutean nahiagoet. Benetan. Gaur egutegian, Tania da Asierri gauzak argi esan dizkieu. Asier, negarrez hasi da eta guzti, eta agian kulpable sentiko da, eta normala da, nahi hola irabaztea, etzaiten bate guztauko. Eta petatu uste tonto dala, eseko. Zate aurretik esatzen, behargatik jundala aliatu ala honeaino, eta honeaino aliatu balima, lagundu dio eta horren etxabi heldu baztu. Eta behak finala irabaztea. Alfombra jarri dio. Zate guan petatuk ez du merezi finala ez da egit aliatukoan, da aliatutar ez du pena merezi zean, beste jutzi behar lioke, Asierri irabaztea, finala. Alfombra jarri dio, lorak bota izkio, Uste guan dio petatu pixkat espabilatu behar aukela, Ez dakit, finala irabazteko eta pixkat espabilatu. Ez dakit, edabak nik uste ez dela izan nuna, baina bueno. Hainitzek eta petatuk aukera txarra indue. Ni pentsatzen Asier da Tania ez zitula aukeratu behar. Zate, die fuertek eta bestalde mazauzkean, Urki bezalako pixkat fuerte ez dienak eta Urki eta Luziei aukeratu behar zien. Behiek ondien bezala asko demostratu personalako itzan nolakoa den. Ola iku dieztu de kontra bate jakin nabe. Barrabiagaz niri gudo estila hartun, ez da izer, ni amene trampakaz nabielakuen, etorko datxo irebazte moden garaien nire kontra itxeko, ikusko duia. Ikuste hau ez zude fuertea zala, pixka nahiko dizue debilitatu. Ez da fuertea izen. Pentsa doi Jokin Andrea dizela hemen intokabliek, berez irebazko dela, da beste batek irebaz itxoienien, da dauz minjute, niaz ez paga. Gaur demostratu de, jen personaik nolakoa dien. Pues behien bidetiken da gu guretiken, da jazta. Hoi momentun ez dagoet gogorik, eskertun duzuen botue, Eurrera joan da tramposo bezala beti esateko, Demorik itzengo Asier da, zuk intzen una lasea baldin mazadu eta intzen una horrela ikusten mazu, pues jazta, demorik itzengo, eta behasek konturauko jedanakin, hemen ez da dana ikusikoa, eta bakoitze juzgoko berdun bezala, baina oin... Momentu ez dago gogorik ezetako. Bizar ikusko da, sin más. Nik ez da gure meritu kendutako garaipenik. Así que... Urki da nizako kriston deskubrimentue, baina Urki eta Lucia ez die jugun desafio batera, bez? Ez die jugun, ez. Eta probatzea ondo etorriko zaie ikusteko behen buruk,
zemuz funtzionatzen duen bikote bezala. Eta Goiko eta Edurne, enjab desafio bat, baina Asko ditu, jundia irultara eta bi estotzi aukera. Tarduen ez zait, zerei. Ze pentsa bizer, ero bizer proban ikusi bertan, ero... Edo pistan bat ematen badiu, igual horri behi dautain, o... Ez que ez dakik guzela ningo da programakoin. Nik ezak izen hartu. Ez, neupez. Petatuk eta inize azkenien bizotzagaz aukeratu da Beaser eta Tania. Alde batetik ulertzen dut, bizotza erabaltzie, baina ja ise finalian gauz, así que ez daki zehatzik ez da ben aukeratu beste bikote bat, eta nik uste dut eurek bazekizela gu Asier eta Tanian kontra jongo ginela, así que gitxienez hori bikotia kendu, ero debilitatu engo gendun, así que ez dut ulertzen zehatzik ez da ben aprobetxa hori. Nik ez dagoetela, Bildurrik nahi hartzen bai ere, prueba iteko. Bildurri gabe zatozela, horrek esan nahi du desafian parte hartzeko gogoa daukazula. Baita. Izazkunek eta naik oraintxe bertan izena eman beharko didate. Taldekide hoien arteko desafioa izango da gaurkoa. Izaskunek eta naik laguntasuna alde batera utzi beharko dute baserrian jarraitzeko. Hemen txegaude, eta esan dezakegu ja dagoeneko baserria lehiaketaren azken txampan sartu garela. Horregatik, gaurko desafioan irabazteak izugarrizko garrantzia du. Zergatik? Proba hau gainditzen duen bikoteak izango du finalean parte hartzeko aukera gehiago. Eta galtzen duenak etxerako bidea hartu behar izango du. Urki Luzia, Edurne, Goiko. Keixo. Arriskuan zaudete. Edurne eta Goiko, zuen asmoa ez dakit zein den. Desafio honetan parte hartzea edo libratzea. Nik uste eurak guri aukeratu guzkuela. Baina 100%, Unetik unera, no, seguro gugo getzela. Zergatik? Nik uste dut Izaskun eta Urki dauki laur binkulo bat ez dakitxe. Baserritarrana? Bai. Baina esan, bai. Esan. Nik ez dagoetela, Bildurrik nahi hartzen bai ere, prueba iteko. Bildurri gabe zatozela, horrek esan nahi du desafian parte hartzeko gogoa daukazula. Baita. Hori erreza da, izkorak daudela ikusita, Urki. Bueno, ez dakit. Izazkunek eta naik oraintxe bertan izena eman beharko didate. Ze bikote aukeratzen duzue buruz buru egiteko, desafio honetan aurrez aurre jokatzeko. Esan. Edurne eta Goiko. Edurne eta Goiko. Zuek parte hartuko duzue. Espero zenuten? Espero genuen. Bueno, libratzen direnak, Urki sentitzen dut. Ez dakit. Gogotxu etorri zarela eta oraingo honetan... Aizkorak eta ikusi ditu eta aizkoran pixkat ibiltzegea eta Bildurra ikutxinakin gaur etorri. Pixka bat, bai. Pixkat. Eskarmentu handiko gizona eta azeri zaharra. Bueno, tira. Urki eta Luzia, sorionak, libratzen zarete, baserrian jarraitzen duzue. Aurtzeko aukera emango dizuet. Vale. Nahi izan eskero. Bai. Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko. Ja, eutxia. Bai. Venga. Bai. Segura. Bueno, ello, quédate. Erabakia hartu dute. Zergatik, hauek. Urkin ondon aizkoran. Hori izan da, orduan. Horre bine ikendo, naiz eta Luzia geldion, arek ingo luke danana. Aizu, Urki ikusita, maisua dela aizkorarekin eta
Edurne, baina zuk daukazun habilidadea ez dakigu zein. Baina urkirekin konparatuta, seguro asko gutxigo. Desafio honetan, helburua aizkoran enborrak ebakitzea izango da eta erreleboka arituko zarete proba honetan. Gauza gehiago esan aurretik, ondo entzun arauak zeintzuk diren. Amalur. Aizkoa enborrin sartzeko ongi kalkulatu, honako 2 euronen tartin eroi berkabo baitu. Jon. Bai, aipatuko dizuet, enborra ebakitzeko orduan, bai, aizkora soilik ebakitzerako ibiliko duzue, ezingo duzue enborra erortzeko azken momentu horretan bultzadarik eman edo aizkorarekin bultzatu, bai? Kontuan hartu beharko dituzue hauek emandako arauak, baina gauza bat esan behar dizuet, 45 minutu izango dituzuela proba hau burutzeko. Ondo entzun. Enborra ebaki eta guk markatutako eremuan botatzea lehendabizi lortzen duen bikotea izango da irabazlea. Baina kontuz, eremutik kanpo gelditzen bada beste bikoteak jarraituko du. Irabazteko aukera izan dezake lan guztiak bete ezkero. Bigarren honek ere, enborra eremutik kanpo botatzen badu, orduan lehendabizi bota duenak irabaziko du desafio hau. Prestatu beharko duzue zuen burua, estrategia modukoa, zein hasiko den, zein egongo den bigarren, horretarako tartetxo bat izango duzue. Segi. Hasi ni hasiko naiz, bale, lehenbizi. Egin behar da hasi, pues justo bere parean, hola arbola balin bada. Ni arbola banez, hola eta hola zizarez. Hola balin badago koska, pues justo hasi behar da, erdi-erdia, koskan erdia justo zentratue beiko makilekin. Baina doia ube moduan egon, ez hola baztarren, da ez baztarren. Beti hasi behar da, hola itxeko arbolak, hori da, moztua beti bizean erdian markatu. Arbola josi bian aldera, da inbidazuna zulua, ez? Bai. Uste dut irabazilik edogula, eta konfientza duko dut Edurnetan, eta nitaz, así que irabaztera. Proba polita da, nik aizkoakin ibili naiz lehendik, eta niretzat proba oso polita. Bai, motozerrakin aurrena korte etxoi uberan, eta gero gora nindakon bera iritza. Bera jotuna. Hor, gauzidan bai, dauen saldapan be bai, lagunduko eskula be bai inertziak. Naiz eta txartu egin hori, ja inertziak lagunduko eskula gravitatiek. Bera alde jotea. Hoi da. Desafioa ikuste nahiko orekatu egongo gala. Nahiko suertea eta buruk. Zeiten don, horren arabera izango gala. Nik ikusten dut gaur oso zaila dela irabaztia. Zaiatuko gara, ze bi emakume oso indartsua gara. Baina azkenien ez dakigu beste bikoteak zein jaben edo ze zaizkorakaz, así que hor gauz. Berroita 5 minutu proba hau burutzeko, adi lehiakideok! 3, 2, 1, lanera! Venga, Izaskun. Igual, maratik gora hori. Izaskun, zintatik gora, Zinta buskatu gabe, alba ez du. Bata bestearekin konparatuta Amalur, ematen du, batek oso baju hartu dutela, eta besteak ordea gorago. Bai, Edurnek ez dakite bere teknika bezala erabiliko du goiti bera jotzia enborran, eta Izaskunen berriz frentez bezala jotzeko. Bai, nik behintzat alde batetik uste ditut Izaskun eta nahien borra mozteko altuera hori altu egia dela. Borra atzekaldetik jotzekoan bai, baina bain beti gorari direnez ez zaila erreza egingo. Eta Edurne eta Goikorena nik aukerak eta egingo banu zentimetro batzuk gora xeago jarriko nuke. Ikusoten nien Edurne lehengoko aizkorakak ematen, esan dut, ostra, txabar. Osa, no era soiez. Marke bor zatia, marke bor, hori da. Oso ondo, Izas. Adi lehiakideok aldaketa! Ongi.
Eman goiti lehenbizi. Aizkori hartu gotenean hasiren hasinaz joten, baina ez nauen asmatzen nun jo. Ikusten duzu dagoen teknika. Malur? Goiko oso fuerte, Eman bintzat itxello. Bai, goikok aizkorakada luzatu, besoak luzatu egiten du, eta nahi aldiz gorputzetik oso hurbil eta aizkorakada hori luzatu gabe. Lehenengo aldia hartzen dut aizkora eta oso pisutsua da. Lehenengotan igual harina, baina gero kriston kantzasizu eta azkenien hemen hau aldia oso kargaute. Segio, ongi. Oain sartu hemen digazpiti. Hola, beirago, beiratik. Hola, hortik. Edarki aizea, venga, ba. Oso ondo, beti gora. Beti gora. Beti gora. Segion, oain igual beitik, zuzenen. Zinta buskatu gabe, Adi lehiakideok aldaketa! Berriro aldatu dugu, berriz ere basarritarrak aizkoran. Edurne ikusten duen jendertxo. Oso ondo, hor gogorra da, bia. Hor nukleua da. Eman gogor. Oso ondo izaz. Emon hor. Horrezken doain beste, Tomar porraska. Emon hor. Tomar porraska dana. Oso ondo izaskun. Gero kalkulo bida arbolan urrutza dut horren, apur bat, Izaskun, aizkoran, eta nola ikusten duzu Amalur? Hauek ere, nik uste dut zabaltzen, badijoa zela, ez? Kortea zabaltzen. Bai, ala ikusten da, zabaltzen nahi diala, eta Izaskunek ere eskuak, besuak earki erabiltzeitu. Lehenengo rondan motelago ibili naiz, zenekin nola hasi nolain, eta gero ja pixkat ikusi jotenen angula, baina hartu jotenen indar gehiago, kine orduan hasi naiz animatzen pixkat. Emon. Jarraitu hor, erdian. Adi lehiakideok aldaketa! Saiatu erdian, Ongi, oso ongi, goiko. Beto, on pixka bat gehiago muitzen du gorputza, ez du eskuak berbezela luzatzen, baina, gogo gehiokin eta hartzen nahi da. Gerria gehiago muitzen omen du, nahi. Nahiek aurrenuk aldiz hartu do aizkora eta oso ondo buruko gorrai da iten eta ez da damutzen eta hor txegor. Jo, bitartean goiko ikusten dugu. Erabat sartuta proban, Normalean goiko gogo faltagatik ez da izaten, baina gaur gogoak baditu eta esango nuke non jotzen ere nahiko fin da bilela. Venga, earki aizea. Nahi gerrera, Bai. Nahi gerrera. Ez da gelditzen, baina pixka luzatuko balitz, eskuak eta luzatuko balitu. Kentzen baduzu 5 zentimetro asko da niretzat. Venga, segi hemen beiran. Hor, beirago. Hemen beirago, eman. Beirago. Adi lehiakideok aldaketa! Tik ez dugu zabaltzen? Venga, Edurne, Oso ondo, hori da. Orain atzetik hasi dira, edo hasi da Edurne. Kortea ez da oso garbi, baina ematen du beste aldekoak baina altuera gehiago duela alde honetatik. Baina nik horrez dut arriskurik ikusten baizik eta erortzera doan momentuan enborrak balantza edo giroa bestaldera egin dezakela baizik. Atzera pasa naiz, egatik ja horretik moztuta zegoen ustez erdiraino, eta esan dut, oraintxe da momentua atzera pasatzekoa. Izaskunek ere atzeko aldean sartzen ditu aizkorakadak. Da, Emon, goitibera, hor, tras, hor. Oso ondo. Gora ingro saiatu goitibeira, bale? Kendu erdiko pusketak, hor soiez. Da, Emon, Izaskun, azkengo txampa. Jo, Edurne, chaval, makinon. Zuka apurto zudana? Hor, bai, hori darekue. Venga, Edurne, bugatxik. Eureia dauzta. Erdian, Emon, erdian. Hori kendu ida. Venga. Gutxi faltagako, venga, guro. Izazu jarraitu.
Jarraiki Izaskun! Venga, Edurne! Venga, Edurne! Badoiala! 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 Vamos! Lana amaitu da! Bikote irabazlea! Edurne eta Goiko! Zorionak! Profesionalak bezala. Ongi, Goiko, ongi. 10 baino gehiago ondu zara. Venga, zorionak. Eskerrik asko. Baserritar emakumeen lehia. Eskerrik asko. Arki. Ya está. Ai, hostia. Zamanateko da, Igual jat. Hostia. Kriston subia dauke, eta kriston emozioa irabazi dugulako, eta finaleko atien nagoelako, ja. Superarrona nire buruaz, Izaskunen buruaz, eta Edurnena be bai, kriston baserritara da emakumea da. Eta hori irakusti be bai munduai, da, superondo sentitzen azterratxik. Lehenbiziko partean espezial ibizi zara. Azpeken du idaz. Kusi lauketen eskuak. Nik bat. Aseran galdu xamarnean, anguloa nion ondo harrapatzen, eta gero pixkat hartu junen ja hasi naiz pixkat behotzen da orduan enkajatzen da hobetego. Baina beak Edurnek oso maina handi ezeken da oso ondo hartu jo dana eta etzen zeinik. Lehiakideok, azen olako lehia ikusi ahal izan dugun. Eskerrik asko. Bi bikoteetan indarrak emena dena eman duzue. Odola ere ikusi dugu. Ez da Goiko? Eskuak erakutsi. Ez zara bakarra. Izaskunek erakutsiko. Tala eta guziz ere, Izaskun? Bai. Eta horrela, zer? Ez da errazak irtan hartzea? Ba, ez da minei berontzarenen, geroa. Ointxe da dormina. Ointxe da dormina, ez da? Goiko eta Edurne, zorionak. Eskerrik asko. Finalaren atarian gaude. Bai, horixe da. Ja pauso bat finalen sartzeko. Jon, nola ikusi dituzu hauek? Oso ongi ikusi ditut ez, uste dut hasieratik aukerak eta ona egin dutela, Edurnek kirten luzea zuen aizkor hartu du, golpe sendoagoak emateko, eta bueno, hor ikusi da, tartetxo bat ireki dutela, eta ondoren Goiko, enuen espero, horren txukun ibiltzeko aukera izango zuenik, eta erakutsi du, txukun ibili dela. Bueno, ez gehiago esan ze hau, erraz puzten da, Mira, nola jarri zaion, zerak, Goiko hile hori tente jarri zaio, Ondo egin duzue. Eskerrik asko. Ondo egiten ari zarete. Eskerrik asko. Ea hemendik aurrera, txukun ibiltzen zareten. Zaila dago, Ja hemendik aurrera bikote oso onak gelditzen dira. Onenak? Hori da. Onenak gelditzen zarete. Eta bakizu, irabazlea? Bat. Edurne eta Goiko. Zuek irabazi duzue, beraz, baserrian jarraitzen duzue. Eskerrik asko. Bueno, egongo gare, bale? Oso bideo nahi duzu, animo. Egongo gare. Venga, bai, esangotzen. Venga, gero arte. Agur. Negar batean ikusten dudana nahi. Ai, nahi. Ya está. Esko oso politxe izen da. Hemen joguna eta baserrian zehar. Eta die malkuek ilusioz. Bihotzak markatu du zuen ibilbidea. Izaskun, olakorik espero altzen nuen, ona etorri aurretik. Ez, no espero olakoik. Ni gaina baserritarra eta nina izau bezala dantza, makillajea, bestea, zu mundu ezberdinea. Eta enekin hola hain ondo emango nitzenik. Ez da, takit, ze pasatzakon. Ondo... Bai, aurreneko netio. Naik, zer eman dizu? Konfiantza. Uste konfiantza. Nahi, eta emakume baserritar honek zer eman dizu? Zer ikasi duzu? Dana.
danaz azkenien, igual kalien zure bizitzan egoten zaro lanien, edo za egoten pertsona bategaz denbora konektatzeko eta ikasteko ondo eta bere historia jakiteko eta zure konpartiteko hori aukin dugu hemen denbora pilo bat, eta gero bai auzolan probetan eta ikusi ezein dartzu edan eta nitzako ezen da dana, zasko ezen da dana. Kaletar bat eta basarritar bat. Hemen elkartu ziren, aurretik ezagutu gabe eta gara, zenulako bikotea, Bai. Iraungo du honek. Bai. Zuen artekoak aderia. Bai. Izaskun eta nahi. Sentitzen dut, baina zuek kalera jaitsi beharko duzu. Zorte honek zan. Vale, eskerrik asko. Eskerrik asko, segi. Ba, hazen. Sensazio ona, ezta? Aldeon guzti eman deula eta gehiago zingen du nien. Ni superposin hau, ze du gara batera, ziginen batera, maitzen dugu batera. Oida, gure altiba jugora berakin, duelokin, bestekin, eta bentsat bio batea guatzela etxea. Oso guztua, aldeon guzti egin dugu eta hola etxea. Oso posik, azkenien oso harro, kriston emakumie gazela uste dut demostratu dugula hemen, eta azkeniek emakumeak aldogula, eta oinarte heldu gara, beti bizotza gauzak erabakitzen daulan, eta ni uste dut oso posik, triste, zerga finalera aldu, baina oso posik bestaletik. Nik nahi ikusi nonen karronenekin remolken gainen gendenen zein aukera bar gendun, neska balin bazan lili bat eta hola, etxea urrungo honen. Kasie pertsona bat ez dela juzgatu behar ikustezunakin bakarrik gero euneti esperientzia ikusten izan eran, jabetzen zea erabateko desberdin edala, ez dela zupetxatzezun hori, orduan pertsona ez dela aurreneko biztan juzgatu behar. Amaitu da basarriak izan duen istorio unkigarriena. Izaskunek eta naik oreka perfektua osatu dute, baina finalaren atarian geratu dira. Hala ere, joareak ere ezin izan ditu banatu eta elkarrekin hasi zutena, elkarrekin bukatu dute. 11 arrisku gainditu dituzte elkarrekin egoteko eta baserriak elkartu duena ez du kaleak bananduko. Hauze da, orain arteko auzolan probarik garrantzitsuena. Zego lasai, hostia. Venga, Tania. Hatzea ingo den, hatzea, baietz! Hostia! Eskuk ezinet. Hostia puta. Hostia.